Kaixo, gus Saul, June, Maider eta June gira. Ametsarta da Josek idatzia eta Ibrahima Balde itorkinaren ahotik kontatutako historia da. Ametsarta da Josek 1983an jaio zen Hendaian. Eta bertsolari, kazetari eta bertsi irakaslea da. Ibrahima Balde 1984 urtean jaio zen Konaken. Baina geroago kontatuko dizut gauza gehiago. Liburua ari buruz dijo alako. Azaleta bapakia nahitara hauak egin ditu eta marrazki Ibrahima Balde. Argitaletxea Susa eta lehenengo edizioa 2019an izan zen. Eta 15. edizioa 2021an. Pertsone garantitxoenak Ibrahima narratzaile eta protagonista dela arena nahi txikia aljasamet dira. Baina gero baita ere beste pertsone batzuk ikusea ditu. Ondoko ereska batean jaio zen Ibrahima. Bost urte izan zuen arte amarekin egon zen bizitzen. Eta errixan, aita urtean behin, edo bitan, zuten zen bizitea egitera, ez zutelako garrai ordaintzeko diru askorik. Anai txikiago bat eta biarre bat txikiago zituen, eta bost urte zituela aitarekin bizitera jutzen Konakrira. Handiagoa zenean Luizenga aita jotzen zuen, eta aurrerago aita hil zen. Eta orduan Libiara juntan bizitza hobeago baten bila esango genuke. Eta merkatuan kaxak eramaten lan egiten zuen. Eta egun horietako batean kotxetaile bat ikusi zuen eta lan egiten zuenako ofizioa erakustea eskegin zion. Orduan amak deitu zion esanez bere minean etxetik alekin zuela. Eta ez dakila non dagoen, beraz Ibrahima haren bila abiatzen da. Irakurtzeko oso erraza da eta bikaina da gogoeta bat egiteko. Martu zaitezte benetan minean irakurtzera, agur!